Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Eta gaur ere gurekin hemen daukagu Fernando Amustegi. Atzaldeon. Atzaldeon eta Oskar Estanga. Atzaldeon denoi. Atzaldeon eta gaur gure gonbidatu berezia hemen daukagu Itxaro Borda. Atzaldeon. Atzaldeon. Oso pozik gaude zu etortzea. Bai, nire bai. Zuekin izatea. Doinu berria ukitze be bai, Nafarroa eta garraia. Hori, hori, Doinu berria beti etortzen dira. Doinu Nafarrak eta gurekin. Bai, iazko, iazko. Eta, bueno, oazen ikustera berra mailak zer ekartzen digun gau. Arratsaldeon lagun Sudurgorrioi eta baita zuri ere Itxaro, ongi etorri gurera. Gaurkoan ere albiste eta bitxikeria pila ekarri dizkizuet. Lehena Frantziati dator, Macronek aste honetan zeresana eman baitu. Eta ondoren Sánchezen politikak izango ditugu izpide. Euskal Herriari dagokionez, Baionan egin berri duten baixoa azterketaren inguruan hitz egingo dugu, eta Nafarroako gertaerei dagokienez sindikatuen aldarrikapenak, mendi erreskateak eta drogen atzemateak aipatuko ditugu. Kulturari dagokionez, Euskal Antzerki taldeak izango ditugu protagonista, eta kirolean berriz Bilbao Basket eta amaitzeko bitxikerien eta asteko irudiaren tartea izango da. Gaur gainera berrikuntza batekin ator. Kalera atera bainaiz albiste baten inguruan Nafarrei iritzia galdetzera. Oriona, oriona, kalera tadana. Bai, horre bai saltza emango bai. Dela. Nafarrak iritzia, Nafarrak ez baitira isilak. Bai, a ber, espaikara dena. Espaikara, bai. Bai. Hemen girenak formaltzuenak. Guazen da ber pixka bat jakitera zuri buruz, eta historian lintzentzatua zara, ezta? Bai. Eta zerkatik historia? Historia asko gustatzen zitzaidalako txiki-txikitatik. Eta konturatu naiz denborarekin. Nahiago nuela historia irakatsi baino, historiak idatzi. Historiak asmatu, fikzioarekin lan egin. Eta horregatik beste lanbide bat hartu dut. Postari izan naiz, zene bizitza osoan, eta idazle denbora berean. Behar baitu norberak bere bizia irabazi. Eta idazle gisa ez da asko irabazten. Asko disfrutatzen da, asko gozatzen da, baina. Horretzen zara horrek garaiak ikasten zenuenak, zelan horretzen duzu ikasketan? Estudiante, tunante nintzelari, kantuan bezala. Zorion momentu batzu, banuen denbora denen egiteko, ikasteko eta idazteko ere. Eta uste dut denbora garai haietan sortu ginuela maiatza aldizkaria ere, 80ko hamarkadan. Eta gauza horiek horre, oraindik irauten dute. Dena posible diren garaia. Hori da, ikasle garaia dena posible diren garaia. Batzuk ikasten dute eta zute zer ez egite, baina zu beti ukidu zu ez, hori... Bai, beti hiperaktiboa izan iz, azkagarri horretarik. Ze gazte hasi zinen idazten, ez da? Bai. Mila bihatzion dela 84an argitaratu zenuen, lehen poema, Egia Astekaria. Eta da, Egia Astekaria ere duela gutxi arte lagun batek udeatzen zuen, arek ere eskoa pasatzen du, orain. Eta luzaz, ego naiz astekari horretan idazten. Herriko berriak eta emaiten dituen. Eta asko gustatzen zitzaizkida nekrologiak egitea. Nekrologiak. Biziki nola egan bi. Norbaiten bizitza, irupa agafutan labur biltzeak emaiten duelako. Ardura batetik eta alako desafio bat da ere demora berean. Eta ezin dira kexatu beraiek edo. Hori da. Hori ere alde ona da. Batzutan esango zizuten zer nahi zuten jarri, ez? Ez alde nahi zuten jarri. Ez, espaitzak iten noiz hilen ziren. Bueno, baina batzuk beti ez dut, nintzen izan nire? Bai. Batzuk gora egiten dute, bai. Baina hori, gehien bat egiten dute tabernetan, ostatuetan berotzen nahi direlarik. Ez dute herriako kazetari txipi eta gazte hori horakorik egiten. Eta zer bultzatu zintun idaztera? Horrelako gazte ero, zer? Zego zeu kasu kontatzeko? Beti danik idatzi uzala iduritzen zait. Zortzi urtetan ere idazten nuen, baina frantsesez idazten nuen.
Bai, eh? Bai, ezen da, sei urte arte, euskaraz baizik ez ginen ari etxean, eta gero eskola, frantsesa, denen historioa da. Hori bera da, denen historioa, kantuak egiten du. Eta beraz, galdu nuen, eta frantsesa zein nintzen idazten poema, txipiak eta eskolan ikasten genituen olerki horien moldekoak. Eta gero euskara berriz, etorri zitzaidan, osaba bat gain baginuen Parisen. Zaten gure familietan badira beti jendeak herritik kanpo bizi direnak eta herritik kanpo gauza txar asko bada, baina gauza hon fango ere bada. Beraz, hori da, bai da, lako ambiguitate bada da. Eta jarek bidari liburuei esker, iztegiak eta Lafiten gramatika, Aize Garbiaren iztegia, Xabier Leteren lehen disko txiki horiek, eta horrekin hasi nintzen berriz euskararat bihurtzen eta alfabetizatzen, egia ezan. Sí, bai, apurka-apurka, ez? Apurka-apurka, bai, bakarri. Badaukazu idazleren bat buruan asko usatzen zaizuna, ero erreferentzi bezala... Garai haietan erreferentzi bi banituen, lehenik Odisea. Eta hene ametsazen euskal populuaren Odisea idaztea. Ez, ez gudari buruzagi eta horien, abena, jende gure mailako jendena. Eta bestea zen Rembo, Artur Rembo. Haren poemak banazkien gogoz. Tarek ere bere poemen bidez, eramaiten ninduen, etxetik kanpo, Etiopiarat eta Pariseko komunarat eta olako leku horietarat. Doainik, ez? Bai, bai, doainik. Bai, doainik, doainik eta eskolako liburutegian mailegaturik liburuak. Hori ere, orain ez dago olakorik, baina denbora egiten bazen. Eta uste dut horiek inguziekin, gero beranduago Manesek Dozentzie txart poetari esker, Aresti ezagutu nuen, eta haren harri eta herri liburu hori luzazukan dut. Liburu bakar, euskaraz, gene eskubinean, bai. Eta, orduan, zu hasi zinen idazten ez euskaraz, liburu gutxi zintuen, eta historioare ikasi zinen, eta ez da izun guztetu, eta orduan, zure historia idazten. Hori da, hori da, hori da, hori da, bai. Bada, egan bat, inglesez, do it yourself. Pero berrian ere egon zara idazten, ez? Bai, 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 bai. Horain momentuan basaude non idazten, ero... Argian, argian zutabe txiki bat egiten dut. Eta argian ere euskal kantu bati buruzko erreportai bat, poetikoa, ikerketa, aldi berean egiazkoa, historikoa, baina ere poetikoa. Historiaren hutsuneak irudimenarekin betetzea. Polita. Hori da, bai. Bada beste esaldi bat, Gorka Urbizuk diona kanta batean, eta gezurrak sinistekoetan gure gezur propioak sinistekoetan. Hori ere, sok ditzagun gure gezurrak, bai, bai, eta bai, bai, hori zen ere Arestiren lema hundetarik bat, egiantzeko gezurrak eta gezurantzeko egiak. Ba, ez dakit hola zen ez, susen bainan, hilo hortarik bazoan, bazio. Bai, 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 hori da, gureak dira, gureak dira. Eta zein da zure libururik gustokoena, txunena? Zuretzat. Gutxurena, gehiagit dira. Bai? Gehiagit dira. Ez zara usartzen bat esaten, ero... Bat izango liteke... Bi, egizango ditu, bai. Bat izango liteke... Mrs. Dalloway. Virginia Woolfena. Parisen nintzen nintzalarik metroan irakorri nuena. Linea zazpi eta Mrs. Dalloway biak lotuak dira ene memorian. Horrendik ere zatiak irakurtzen dituz dalarik beti dekoa ietara ditzutzen naiz. Eta gero errango nuke Dostoi Eskiren Dostoi novela. Denak hori nahi malek dira. Eta euskaraz Dostoi Eskiren loditasun eredu hori gurerat ekarri zuztut ikara, barne ikara handi bat sortu zitzaidala martutene irakurri nuelarik. Beste novela batzuk ere kerri dautate hola zerbait. Baina horrek txoke bat egin zidan bai. Bai, esan duzu postaria bezala, ez? Bai, bai, bai. Bai honan, zelan, postari bezala, eta idazten eta gauzabiak... Bai, orain posta utzi dut. Ah, utzi egin duzu? Bai, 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 ez duten esplikatuko baina. Adinaren gatik bizka bat... Idazteko eskerrek ez dagoela adinik, ez da? Hori da, hori da, idazteko. Eta beraz, orain denbora guzia nahi badut, idazten pasatzen aldut. Eta postari izatetik atxikitzen dudana da, jendeek ilan,
ukandutan hageman hori. Eta hageman, edo zein jatorrizko jendeak, zerbitzatu dituten bizitza guzian. Eta azken denboretan, Santi Espirituko postan, mundua dut zerbitzatu. Mundua bere sufrikarioekin, refusiatuak, ez refusiatuak, langabetuak, jende hori guziak. Bai. Eta postariak badu literatura da, hitzarekin bai. Badu bere lotura, badu hori da, bai. Ezuak hori da, biak, biak letrekin nahi dira lanean. Batek letrak banatzen, eta besteak letrak idazten. Eta biak dira soka bera. Hori da, hori da. Azken urteetan edo, urte esentetan ez, aldatu gote da posta bidezko harreman hori, jenden artekoa, eskutitz erromantikoa bilaltzen bai. Dire, fakturak bai. Edo... Bai, hori bai, nik ez dut sekulan gutunik banatu beti eta bulegoan egon naiz. Bai, bai, hori jaurezte bat, ez dut da. Beste kompetentzen nuen zu potenzialia. Ez, romantismoa da, bai, bai. Bai, bai, nik bulegoan egon naiz. Eta hori jendekin beti... Eta horrek iduzu denpora asko idazteko, bitartean. Inoiz. Hala ere, memorizatzeko bai. Entzun ditut biografia osoak. Entzun ditut bizitza osoak, eta bizitza ez baita ezpada goxoak. Hena beste batzuetan, happy bizitzak ere, bada denetarik. Gero zehazkan ere bai izan zara, ez, presidentea. Bai, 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 presidentea, ez lehendakaria. Presidentea. Presidentea. Eta zer nola ikusten duzu Euskal Herriko iparraldeko egoera gaur egun? Egoera aldetik, eniz sobera, nola egan, sobera... musu nuinu izanen. Baina, egan nahi nuke? Nuinu, ez lan esan duzu? Musu nuinu gara eta... Zalako polita, ez? Alegria, etzela... Eniz, obera, baikoja izanen. Hori, baikorra ikusten duzu? Ba, nik baikoja izanen. Egan ez, Euskararen galerak, ene ustez, ondoa unki du, eta orain ari da, pixkanaka, pixkanaka gora. Hori da, nik sumatzen dudana. Bada zerbait. Bada zer, bai. Pixkanaka, pixkanaka. Bai, bai, txuk-txuk. Pixka-pixkaka. Egozi, zetan. Txuku-txuku haitzina. Batek zua hemen di besteak egurra hortik. Hori da, hori da, zerbait ari da... Tikitik. Zerbait ari da burbulea, no? Eta gazteak dira, gehien bat orain iztunak. Ez dira iztun perfektuak, beti badira euskaltzaindikoak eta egiteko hau ez da hola, hau ez da hola, baina hor dira. Hor dira beren euskararekin eta horik dute eginen euskararen geroa. Sehaskatik atratzen nahi da. Sehaskatik eta ere, behar beste maila batean, beste eskoletatik ere. Zenta bada batetik euskaradun ateratzea, eta bada bestetik ere euskarari... interesatua eta euskal munduari interesatua eskola batetik ateratzea. Edo sare ezberdinetarik ateratzea. Eta uste dut orain, horrek infinituko dut, uste dut orain, iparraldean, nehor ez dela euskararen aurka duela hiru hamarkada zegoen bezala. Eta gainerat euskal elkargoan ere, omen, euskara ofizial jarri dute. Horre, norbait, etoriko zaio, jarren etxegarraie gaiterat, ez dela posible frantziako lugalde batean, hizkuntza gutxitu bat, ofizial egitea, baina momentuan, jala da. Borondatea bedere, hor da. Borondatea, hor da, bai. Etxaro, damaitzeko esaldirik badaukazu, definitzen, oza, bizitzeko esaldi bat, ero filosofia bezala, esaldi bat badaukazu? Filosofia bezala? Bai. Izan euskaldun, izan emazte, izan gehi, izan kirolari, izan pilotari, izan laborari, postari, izan zaite zuzeu. Baina, polita. Ba, eh? Saiatuko gara. Hori da. Eta hori bai... Ez da egesa. Hori bai, do it yourself, egin behar. Zuzeu izatearen. Hau, esan diogu, Nafarroko jende guztiai, izan zuek. Bai, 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 bai. Hori da, eta bueno, guazen amaiakin, haber, munduan zer gertatu da, haber zer kontatzen digun. Lehen albistea Frantziati dator, izan ere birala egin den kontu batekin ator. Macron ekitaldi ofizial batean gazte batzuk agurtzera joan da, eta mutil batek esan dio, hau pamanu, zelan zaude, honi etzaio bat ere gustatu, eta herri eta egin dio. Errespetu zitze egiteko esanez, eta presidente jauna edo jauna deitzeko eskatu dio mutikoari. Hona hemen, unearen bideoa.
Très bien. Bonjour. C'est la vie. Bonjour. Ça va? Finale. C'est bien. Bien. Ben, ça va? Ah, je la connais. Ça va, Manu? Non. Voilà. Tu es là, dans une cérémonie officielle, tu te comportes comme il faut. Donc tu peux faire l'imbécile, mais aujourd'hui c'est la Marseillaise et le chant des partisans. Tu m'appelles monsieur le président de la République ou monsieur? Oui, d'accord, monsieur. Voilà, c'est bien. Bai. Oh, Estatua, respetua. Monarkia du da berriro, Frantzira. Ez da monarkia da errepublikaren buruzagitza onartzea behingoz den bezala, oda bere kargarekin, bere lekzione maiteko. Zenta gero pasatzen ditu hiru minutu, gazte horiek erraiten, behar dutela ikasi, behar dutela borrokatu, lortzeko beren... Behar bada, ni bezala presidente izan nahi bali maduzue. Hau zer dabe bai, lehendakari ero presidente? Ero, hori presidente da. Monsieur le président. Da republik. Monsieur le président de la république. Eta uste dut, eta git, erraiteko, uste dut, badela alako joera bat gure presidenten artean, Frantzian eta hemen Euskal Herrian, bako txak nahi du bere posizionea onartua izan dadin, uste dut, noiz bait, irakurri nuela Inigo Urkulluk, Jean-René Etxegarai, azpimarratu ziola, Euskal Lualdea lehendakari bat baizik etzela. Zenta gure denak asea ginen bara-bara, gure jantzoa ere lehendakari deitzen. Guk ere gure usueri lehendakari baino, itxuraz, gauzak lekuan jarren. Hori da. Historikoki, historikoki. Argi eta garbi prestatuta dago. Hori. Hori prestatuta. Bai, ni uste dut txagaz. Prestatuta zegoen. Baina nala ere, biharamunean kazetariak joan zaizkio mutiko hori. Eta algetua zen. Algetua eta ez zuen nahi inorekin horretaz mintzatu. Hene ustez traumatizatu atera da. Bai. Nik uste dut ala ere egun txarra zuela. Nik uste egun hortan entzela komunetik pasatu, eh? Manuik. Emanuel. Manuik. Dugu Manuik. Sobera lagunko iazera. Muka zen nahi nian. Manuik. Manuik. Monsieur Manuik. Monsieur Manuik. Odeituko diogu Manuik emendik. Hori. Nafarroaren bihotzetik. Abertzen esaten dugun. Adi, bitxiko da. Republikaren... Eskua horretzen. Eta telefonoa, berbera daukagu. Bai. Kasu. Bai. Baina bai, egia da, bai. Txau, Manu. Sánchez, espetxe politika ezberdina aplikatzearen alde agertu da. Ara, batetik bertzela, eh? Hale. Bai, Sánchez. Alare, amaia ere, hola, urbilegi, eh? Sánchez. Manu. Sánchez. Zer da? Presidente Sánchez. Sánchez, jauna. Respeto guti, eh? Amaia laguna. Zein da izan txiki, zein du izan txikia Sánchezek? Nola? Pedro. Ah, Pedro, Pedro. Pedro Sánchez. Pedro, bai. Ez aktorea, baina... Pedro Sánchez, zenbat izin dira olakoak Espainian, ez? Bai, zenbat da. Sánchez ezke abizena, ez? Hain dan arrenta. Neri, hola, gaitik atragabe, errandu ez, espetxe politika ezberdina edo. Nik ez dakit ezberdina hori ona den edo txarra. Ezberdina ez dut uste hobea izanen denik. Ona edo txarra ez dakit argia behintzat. Argia behintzat, ekarpena, eh? Argia ez da. Nahi du berak ere bere, nola egan, bere bipega. Ekarri, salsa hortarat. Hori da, hori da. Hori da, bere izena ja, izan da, Pedro, zaba Pedro? Pedro, hori, Manu, Pedro. Zaba Pedro? Pedrok ere, Pedrok, nola, espektatiba hondiak sortu ditu Europa mailan. Aquarius, ontzi hori neok nahi ez zuena, Manuik ere ez. Inork nahi ez zuten hartu du. Kasu, ez du gehiago hartiko. Badira beste bizpairu haitu du. Bai. Ez da gire. Baina izte esan nahiko du ezberdina, hemen gu ausartzen gara zen. Ezberdina gu ze, egia da, ematen du batzuk eta bestea, bueno, konten ezberdina. Zer esan nahiko du? Hortaz. Inora ausartzen da? Hori. Ezberdin pentsatu behar ginoke. Ja, oberako den. Amaia, aber, urrengo azertatorren, aber. Euskal Herrira itzuliz, Baionara goaz. Baxo euskaraz egin ahalizateko aldarrikapenak egin baitituzte. Bueno, zurekin obetu, aber. Bai, aberri buruz hitz egiteko. Bai, uste dut gauza nola egan urergarria dela.
diploma bat zure ikasketa guztiak egin dituzun hizkuntza hortan pasatzea. Hori batetik. Baina beste aldetik zergatik ez euskaraz eraman eta ikasketa guztiak. Eta zergatik ez basoa beste hizkuntza batean pasatu. Elebidunak dira. Nun da arazoa? Hori da, nun dago arazoa? Nun da arazoa? Gaitasun aldetik nik uste hori egin dezakete. Hori egin dezakete, bai. Aldarri. Gero, aldarri garrena, bai da, politikoa da. Onarpen aldetik, eta baino gaitasun aldetik oita gehiago. Bai. Urteak ez, urtea direia eskatzen dutela, eta protestan urtero dago. Lortuko dute, gaina, aurten. Bai. Behar bada. Bretoiek indute protesta pixket aratago ganez. Uste dut matematikak edo bretoieraz erantzun dituztela galderak. Naiz eta ez egiten onartzen, ez? Bai. Lortuko dute, breveta ere euskaraz parte handi batean lortu dute. Behar da eskatu, behar da hori izan eta behar dute hori bezala. Ederra da ere balio duelako, nik esan behar dut egon nintzela kantu bat egin zuten gazte batzuk hori aldarrikatzeko eta hori musikatzen eta egia da ederra dela ikustea ikasleak. Hau, horrengoan abestuko duzu. Ez dakit esklusiba eta baina egia gazteak ikustea eskatzen, lantzen, elkartzen. Beren kamisetarekin. Merkatua, baiunako merkatuan kamisetarekin, baixo eskara, biztan dena, bai. Balio du bere ez dena. Bai, balio du. Gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala gainditzeko proposamenak egin dituzten Nafarroan, ELA eta LAB sindikatuek. Ah, hori, Nafarroan. Proposamenak orain, eta aurreikuspena 2008 ma pikorako ea, alegia. Ea, bai. Alegia. Bai. Azte biletan, ez? Bai. Ez martxak, ez? Bai. Hori, Europa guztian, Europa guztian bada leize hori irekia dena beti danik. Eta iduriz naturala iduri duena. Ez dena naturala. Egin du, ez? Egin dena, hori da. Baina, hoi patu bai, baina kendu. Bai. Kostatzen da. Zenta gero, erretretara teltzean, emazten egoera, arre zailagoa da. Bai, zailagoa. Eta beren soldata jipieki, haurrak... Hor soldata batekon behar kolitzen, ez? Bai. Edo, orain, Europako leku zumeitetan eskatzen den soldata unibertsal hori. Hori ere, egitake gaizki. Gu bezalako alfejentzat. Hori, ongiliteke! Hori da! Aira gure idazlea hor gortzen. Emakumeako da, egin dezatela lan! Etxean egiten dutenak eta gurasoak zaintzen dutenak ere bai, eta gauzasko dut, zuakarrik etxean, eta lan asko ez direnak ikusten. Hori da, eta entzun dut, Rupan, aberazten dela kapitalista, lan asko ez delakoan ordaindua. Ordu gehikagiak eta emazten lana eta horregatik. Lan asko ez da ordaindua, langile finkuetan ere. Hori... Bueno, ea ze plan egiten dugu nortzetarako. Biba Nafarroak. Aintzina. Nafarroako gobernuak mendi erreskate talde berria sortzea erabaki du eta jakinarazi didatenez Oskar, Fernando eta Arantza osatua izango da. Hori bai. Egin genuen bilera lehenko. Bai, baina nik etxean honik ez dut deus erran. Eta horai, telebista di... Ni praktikatzen hasi naiz, batez. Eta justuki falta zuten Nafarroako osoko ordezkaritza egiteko falta zinuen. Nire. Nik aldarrikatzen duen, talde honek behar zuela zela, egunero behatzietan gozari edera. Hori da, gozari edera. Bai. Eta gero, gure erreskateak epiko bilakatuko zituen idazle bat. Hori da, kasu bai apuntatu gurekin. Bai, bainik zuekin nato. Hori xe, katu bat, zuaitz batetik hartutakoan, antzegoen animalak. Hori da. Postak eramago dugu. Hori da, zenta nik gainerat. Miresten ditut, Malibuko salbatzaileak. Hori da, Malibuko salbatzailean moldean, egiten aldugu gure erreskate taldea. Hori, portea ematen. Bai, arropi gabe da.
Gero pelikula bai egin dugu. Eginen dugu. Eta bukatzean, bendi talde on bat bezala, tabernara joan, eta gin tonika. Hori da, eratzuko zurikun danan. Edo, malibu pinakin, ez? Hori da. Gozo, gozo. Zaka, orduan bai, gizago ginen, oi motibaturik. Nafarroa, salbatua da. Arma zuriak eta drogak atzeman dituzte Zizur Nagusiko gazte lokal batean. Arantza, ezinen bazu egongo atzean. Horbe bai ni atzen egon naiz, ja. Alegia. Aia, bai, aia, bai. Atzean, bai, gazte lokalean barnean edo? Atzean, atzean. Hor, nik ez dut ikusi ez ebez. Zuek badakizue horri buruz? Nik ez dut ikusten horrek non duen berria, ze esango nuke Euskal Herriko gazte lokal gehienetan daudela arma zuriak eta daude drogak. Orduan hori ez. Horretaz ez ohartzea. Alkola baizik ez bada. Alkola? Alkola, droga bada. Droga, legalak, ilegalak. Errealitate bat. Nire horatzen naiz oraindik, Ondarrun, 34an, ertzainek etorri ziren egun batean, eta lur guztia zegoen, baina, bueno, dana hauts zuriz bete. Elur egin zuen? Aiko ziren, elurrik ez zuen egin. Kroketak ite egin egin edo. Baina izan zen, bueno, ezak imaginatu, zuzaten duzuna. Hori realitate bada, eta bada gara, inbeste Malibuko salbatzaile etorri dara, onartzea realitateak esatea. Euskal Herrian eta munduan, errealitate bada, prestatuta daude dantzalekuak, gauaren formatoa, musika, drogen konsumoa. Eta horrein jarraitzen dute, alako... Eta ez bakarrik dantzalekuak, lantokiak... Bai, bai. Da maia, igual zinela, asko, ansiolitikoak asko. Ansiolitikoak. Gaur egun modan dauduta. Bai. Da pixka bala saitzeko... Pastilla asko. Bai, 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 bai. Eta armak igual ez ziren zuria, baina hautsakin zuritu ziren. Bai, bai. Lamputsak, kamutsak. Euskal Antzerki taldeak arrakastatsu dabiltza. Kulunka eta Ertza konpainiak saritu baitituzte Max sarien banaketan, Sevillan. Hori, ondo. Biba zuek. Ondo. Biba zuek. Bizkaia Gipuzkoa. Bizkaia Gipuzkoa. Bai. Zelako ondo. Sari bila. Bai. Eta... Antzerki polita egiten da. Urtetik urtera, hor daude beti, ez? Sarituen artean edo hautagaien artean, ez? Bai. Seinale hona da. Bai. Bai, euskal kurtu gintza, osasuntxu dago vanguardian ere. Bai. Beti daude ezta, Max sarian beti egoten dira. Beti talde bat, eto beste. Azkoa, gainera egoten dira bai umen antzerkiak eta horrelakoak egiten dituztenak umentzako. Bai. Oso honak daude Euskal Herrian. Bai. Egia, bai. Bai, Euskal Herrian oso honak. Nik uste Itxarokin lotu edago nago, eh? Azkenean historia ezagutzen dugu, ez? Eta gure historioak sortzen dugu, ez? Hoi da, bai. Eta egunero minutu horoz hori egiten dugu. Mintzo diren aldi horoz... Bera, begira, guk erreskate talde bat egin behar duguna, egingo dugu, bai, Max erako, eh? A Max erako, bai. Max erako. Guk Nafarroa erako egin dugu. Berti izan bat batiko dugu, bai, sola. Eta gure lehen erreskatea egin dugu eta San Cristobal mendian. San Ferminetan. Ongo da zer erreskatatu. Kirolari dagokionez, Bizkaiko Diputazioak ez du Bilbao Basket diruz laguntzeko asmorik. Zergadun bat gehiago izango balitz bezala hartuko dutela esan du Imanol Pradales diputatuak. Ah, ai Bilbo. Ai da, ederra. Bai, kontua da, maila galdu duela, ez. Saskibaloia taldeak maila galdu du, bigarren mailara jautsi da, ez. Eta ja, ez da hain garrantzitsua, ez du Bilbo saltzen, ez. Bilbokoan, Bilborakoan. Bai. Atletik altzen badu ez da basatzen ez ebez. Ez, hortaz, atletik egoa gorei konten hori diru gehiago beren dago. Hori, batez ere hori. Ez daite dizten bape ondo, niri, hori. Ezke, ematen du bakarrik futbola ez ditzen dela, ez da? Futbola, bai. Ez dute galdu ala. Futbola gizonezkoena. Gizonezkoena. Gainera gizonezkoena. Zestugu atzen du bat. Bilboko atleti emakumena oso onak dira. Bai. Txapeldun ere atera dira. Bere dira tituluak irabazi dituzten azkenak, ez? Gizonez duela hori tamazta gizon bat urte nik uste, ez? Espainiako superkupera zuten. Eta emakumeen ekirola ez da bat ere balioztatzen. Zenta ipajaldean ere, Baionan, Baionako neska rugbi taldea, frantzeko esapelduna da.
Eraiteko. Bai, Elizondar bat fitxatu zirun. Ah, bai, bai. Bera denik nik esan darra horrak beste alderdi bat jarri nahian eretzako gobernuek, hiriek eta kirolak duten lotura zuzen hau, eretzako ba, oso normaltzat jotzen dugu, arro egotea, kompetizioa, onenak izan beharra, nortasuna. Eta niretzako bada, ez dakit osasun txuegia den, baino agian hemen irekitzen du bestea. Tal bat oso handia, eta utziko dugu beste. Ba, bai, bai. Zintzelan luzatu egin. Hori. Bai. Trilogia batelako matu. Bai, jarretuko dugu hortik. Bai. Eta bitxikeriekin hasiko naiz orain. Georgiako bi aizpek egun berean, une berean eta ospital berean erditu baitute. Nola liteke posible? Ba, hori telepatia. Hori da, ba. Momentu berean enkargatu zuten. Hori da. Hori argita garbi. Ero, ba. Alda batera egin zuten. Behar bada, enkargatzaile bakagarekin. Hori da. Momentu berean bakarrarekin hori igual pixkaza. Bueno, minuto bat, eh. Bi. Danako partitzen zuten. Igual danako partitzen zuten, hori dia da. Eta beste batzuk harreman espora bikoen bidez. Bueno, eta zein da hau gehien salutako liburuen artean? A, Biblia, hor ere. Ah, bai, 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 asko, hor da, bada asko. Hor ere bai asko. Bai, mirakulu asko. Espiritualak dira. Esplikatzen, zientifikoki ezin esplika daitezken gauza egiz bada. Literaturako idu, eh? Oidu, oidu, oidu. Fantasia kontua, bai. Ba, bueno, polita izan da zure apropresioa, hor bentsat, usatu zait. Zu aho zabalik gelditu zara? Hora geniz pentsatzen. Hora indik zaude bizka bat? Bai, bai. Ez que hau pentsatzekoa da, eh? Bai, ez, non dago Georgia, eh? Finlandiaren artean oso ohikoa da larun bat gauetan etxean geratu eta azpiko erropatan alkola edatean. Ohitura honek gainera izen badu, kalsarikani. Hemen Nafarroan ere aurtengo negua gogorra izan dugu eta agian gu ere ohitura hori kopiatzen hasi beharko dugu. Zer iruditzen zaizue? Animatzen zarete? Bai, bai, bai. Kalsarikani. Hori, oso ona. Bai. Finlandian bezala? Ba, Finlandian hori. Bueno, guk igual kalimotxo hartuko dugu, ero... Patxarana, patxarana, ero... Ba, nire etxe barnean bestak. Etxe barnean, ez. Tabernetan, taberneta. Bai, bai, bai. Gerota, aida, gainera, eta, bueno, zuk aipatu duzu, garajea, ez? Garajetan, gerota gehiago, eta etxetan, eta... Ja, karrikan ez da giro isumatzen. Bino, hori da, azpiko arropatan probatu ez duzuelako. Ah, hori da, hori da, bai. Nik ez du probatu hori? Azpiko arropatan... Egia da, Finlandian, negu betean, azpiko arropatan ateratzea... Ez dela irre, ez dela egres. Ez dela egres. Beraz. Baina, oraindik, Nafarroan... Nafarroa... Ba, nik Finlandia... Be Nafarroan eta gai Nafarroa posibe da negu betean ateratzea azpia gupetan kanpora. Bai. Eta batzuetan egiten dut biziki bero. Bai, edo Finlandia ere, pentsa, poteatzen ez, ostatu, berroen mile kapakin tipule bezala ez, ostatu esartu eta kendu, eta atra, eta patu, eta poteo luzia dire, bai, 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 bai. Gutxi edaten dute hola, eh? Ba, hola, hobe etxian, eh? Hobe etxian, bai. Hori egiteko tan bai bentsat. Dena den, horrere sartuko bagina eredutan alkoholaren bai, eredua alkohola, bai, berri... Bai. Gelditu eta azpiko arropatan eta zertarako bai. Eta edateko. Bai. Hori ere beste... Hori beste... Jasena duzu beste bai, tematika bat da. Bai, sartuko bagina. Eta... Sartuko bagina hor, bai, bai. Ze horrekin jiji jaja. Bai, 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 bai. Bai. Jaja, gintonika... Bai, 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 bai. Azpiko arropa jaja. Bai, bai, bai. Baina, hori ere utziko dugu, parantzisi gartea, iru puntu suspensiborekin. Historia berria ere egitzen dugu. Hori Oskar edo bizarra oso. Bai. Danimarka Erresuma Batua, Frantzia eta Holandako herritarrekin egin duten ikerketa baten arabera, biztanleriaren koefiziente intelektuala nabarmen jaisten ari da. Zergatik ote da?
Ni kalera atera naiz Nafarrei honen inguruan galdetzera. Hain zuzen, Etxarri Aranatzera joan naiz. Esaten badizuet 1975 ezkeroztik gizakien koefiziente intelektuala baxuagoa dela ze iruditzen zaizue? Zergatik izan daiteke? Teknologiak egiten debierako absorbitu gube. Zuk uste duzu? Orduan, tontoagoak edo gara teknologiaren gatik? Bai. Zuek induzu inoiz proba koefiziente intelektualana? Ez. Intelektualak sentitzen zeate zuek? Batzuetan. Eta orduan zuei teknologiak ez dizue eragin. Eta hemen esango ban izue proba egiteko, animatuko zinateke, ni proba egingo nizueke. Ez duzue beldurrik. Azken ikerketa baten arabera, lehengo pertsonak inteligentego komentzien oaingo pertsonak baino. Zuze ze iritzi duzu? Netzako guaikuik eskola barakaike jo. Beie esperientziz, guaikuik gaztipeño mundu setorrera aurien noletxe zen eta nore biltzen zen goxe hundilek ikusten zitu bien eta beste modu beti hauek jo. Orduan, egoera ezberdinetan aurrea ateatzeko mundu gehiago? Netzako mundu gehiago zakabin, bai. Igual izan lehike inteligentzi mota ezberdin, ez da? Diferentea? Diferente xo, bai. Guaikuek eskola, bai, badak abie. Bai, buruz da gara jartan eskola ez zura aizien, esperientziz gehiago zakabin mundu gontan. Bai, gazteetan, bai. Nik uste jendea gaur teknologiaren aldeti oso tontotuta dagoela. Zengati ez da lehen bezala, lehen jendea lanean esten zen ez egoen zegiteri eta jendea beharren aurrean zerbait egiten zuen. Orain, gaurko gazteak, nini jendeak ez dute zer egiten dena muturan daugate eta hori ikusten da zerbait. Teknologia da orduan, errudunetako bat behintzat. Soziedadea de bai, zengati gaur egun jendea ematen du oso ardi talde bat bezala garela eta denak hartzaileen atzitu joan garela esaten dutelako eta ez gara kapaz gauza gure kabuz ikusteko eta bai, egia da oso aurrera beharrean atzera joaten garela oraintxe bertan ustez. Eta zuzer horri inteligentea konsideratzen zea? Ni, bueno, gauz batzutako bai, beste atzu bateko ez naiz espeziala, osak normala. Inti guai, hanbueste, makinetan bueste iztoi dazkabien nelauke, inteligentzia jage jo, bile gu edadetan. Ordu ben, zer zan, dena pentsamentu gehiago, eta eskolan bertan, ez ginuken makina eketez ez, eta aurrok askotan. Amina, zen bada ez dakizen bat, ordenadoria, onoa, lehenez, pentsatuen berginu bengiok, ne ustien inteligentzia askoz gehiago lehen. Orduan, lehen burui huelta gehiago matezitza ez dira. Bai. Oin dena errexen. Nei lauke, guai dena eginidak abiegaztiok. Bile gu edadien, egin emerginu ben pentsatu eta oleitzen gauza askotan nola. Eta zu Felixia, zu inteligentea konsideratzea? Ez, ni oso normala. Bueno, ez da gutxi, eh? Oso normala guk. Erriten zauztezu, zeiten ginu ben gu edadetan da. Pues, eskola, bai. Eskola. Bile gero universitatea diez ginuken guk. Gu universitatea dibakizu zer zan. Pues gu ama joskine zan, eta ikesten josten. Obestela, pues, soru asko ginuzken, eta soruen. Eta umioi arritu egiten dobie. Behe jaisten, belarra moztutzen, gu biziola zan. Ba. Etxarrira animatu da galdetegia egitera, ez digu erresa jarri. Bai. Nik uste dut teknologia ere bai, ez? Teknologiak asko egin duela, bai, gauzak errezegi ipintzeko, ez? Errezegi eta dana hain erreza daukagun askotan, lehen ez, egiten ziren gauzak, pixka bat, landu egin behar ziren gauza asko, gehiago irakurtzen zen, bai,
Eta gaur egun mobilarekin, ez? Daukagu gauza. Egezak dira eta bideratuak ere. Hori. Bideratuak ere eta hor ez ditugu kontrolatzen. Eta ero teknologia. Teknologiak eramaiten gaituzte teknologia horien pentsatzaileek pentsatua duten lekurat. Guk nahi gabe. Bai, zuzenduta, ez? Bai. Teknologiaz gain nik uste dut ere jendarteak, ez? Edo, bueno, gure gurasoek edo eta txamatxiek, ez? Bueno, gosea eta aipatu da, ez? Guk zorionez ez dugu alakoik jasan, ez? Eta dena behiak deitzi ditu. Behiak eta ardiak deitzi izan ditu. Baina gero eta gutxiago, ez? Eta gero eta jende gutxiago zautzen du bai, eta edo belarrak, eta bai, baina gero eta gutxiago, etxean ardurak hartze hori, ez? Dena in ematen dakute. Bai. Bere, ustez, gure guraso da baita etxe matxen, hobe beharrez, ez? Gure hobe beharrez, baina azkenean, gu, ba, inutil batzuk. Inutil ez? Nipi gauza dituzten, bat da oraindik koefiziente intelektualaren jainkotzea, alegia, bat zer da benetan inteligentzia alda gaitasuna, bueno, horrela sartuko gainateke, baina alegia gaitasun pila bat badaude. Eta, bueno, bestetik, gu ere izango gara, guk entzun genuen bezala, edo nik askotan entzun nuen, zuek aurre gungo gazteek ez dakizue egiten, edo rokanrola entzutea kaos bat zan bezala, edo deabruaren alegiagu, zenbatetaraino, edo uste dut batzutan, generazio orok ezinbestean kritikatu behar duela urrengoa. Eta uste dut, generazio berriak egia da zailtasuna jartzen dira, eta gero eta gehiago sistemaren, baina generazio berriak ari dira ikasten gaitasun batzuk hartzen guretzako susma ezinak direna, gaitasun bat komunikaziorako, eraikuntzarako, sormenerako, ez denak, noski, ez denak, baina. Orduan, galdetzen den ere gurari zepuntutaraino erortzen garen epaiketa errexian, zatea, gaur egungoak ez du balio, eta gurea bai zela ederra, eta epikoa, eta gaur egun. Hori beti gertatzen da. Bai. Jaso genuen hori, eta oso arro gaudere indogun bidea. Bai. Eta inteligentzia, bueno, inteligentzia motak, ez? Inteligentzia emozionala. Hori da, hori da, bai. Motak daude. Lantzen den, eta gero eta beharrezkoa guaten. Baina irudimena gehiago lantzen zen lehen. Ez gure sasoian, ez adendut lehenago. Lehen jolasak eta gauzak azmatu egin behar zuten asko. Eta gero... Dana daukate, ez? Horain egertatzen den bezala jendeak pasatzen zuen denbora asko oinez ibiltzen. Eta oinez ibiltzeak... Pentsatzen zu. Bai, pentsamendua akulatzen du. Oksigenatzen du. Eta hori falta dugu. Guk eta horiek. Zergatik ez gara espertu behar, ez? Hori da, bai. Asteko irudiari dagokionez, Argentinan abortua legeztatzeak parlamentuan gehiengoa lortu duela jakinarazi duten unea ekarri dizuet. Bai, beste. Polite, eh? Bai. Ara, biba Argentina. Horra, dinez berdineko emakumeak ikusten dira. Bai, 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 denak. Hori oso ondo, bai. Denak... Ba, ordua da, ea lortzen zaila, ez? Hor erdia eta erdia dago, ez? Bai. Batzu erdia dago ados eta erdia dago oraindik daukate asko, egiteko hor. Bai, bai, bai. Irlandan ere lortu zuten. Bai, hemen... Gere ez da bada asko izan ondoan. Eta gero, niri kezka edo, deigarria egiten zait, Frantzian eman dezagun, nola izan den momentu bat Simone Veilen legea duela lau hamarkadakoa nola zalantzan bezala egon den eta hemen ere ez Nafarroa mena Espainiako estatuan nola une batez jasoi etorri zelarik presidentzarat nola gabere alako zalantza bat izan zen eskubide fundamental horiek buruz. Horren badirelako bai. Baina uste dut hori dela bidea ez dute xerorek eta imamaren emazteak eta ez dute baita ezpada abortatu behar. Baina eskubidea izan da dila. Bentsat eskubidea. Eskubidea izan da dila. Jende askorik pentsatzen du. Behar eta nahi dut. Era. Ez? Ez que gauza da eskubidea. Eskubidea izatea, legalizatzea. Mediku maila on batean egitea ere, zentra lehen egiten zirelarik aingiru egilekin. Nadira, holako historia gure egietan. Eta gero erabakiak, ez? Osa, ez direla errexak izatea. Hori da, hori da, hori da. Ez dela, hala, egin, hori da, zaila izan behar da. Hori da, hori da, bai, bai. Zaila dela eta zaitasun horren aurrean, eta denon onerako, eta bereziki amaren
Da, arrezua. Da, bai, bai, bai. Erabaki bat denean, ba, bueno, horre makumea. Jare. Aupa Argentina! Viva Messini! Ba, lagunok, hauxe izan da gaurkoz prestatu duten guztia. Ondo izan eta hurrengo astera arte. Bueno, agur, oso ondo. Azkenean bakarri. Bueno, orain guazen satiraren txokora. Ah. Eta ziko gara Trumpen bi irudikin, irudi satirikoekin. A ber, zer iruditzen zaizuen. Trump. Han dago bere burua, ez izpilu ez dauka aurrean, baina behintzat bere burua bai. Eta norbait tapatzen ari da, ezta? Bai, ni uste barak denez. Hori, hori. Desiatzen, ja tapatzeko. Bai. Egia da bere beste kolore bat daukala, ez? Bai. Beste argitasun bat. Argitasun. Bai, utziko du. Eta... Argitasun... Aixe kuadron biokoa, Bai, bai, eta iluna jazta eramaten. Ez, ez dago modaia. Ez dago... Guk ere urrengo... Eginen dugularik erreskate talde hori, beharko dugu peluka hori bat. Hori, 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 hori. Ez, asko zabele erreskatatzea ili hori bat. Hori da, hori da, hori da. Hemen bigarrenean, mundua eskuan. Bai, bai. Eskultura bat bezala dago bera. Bai, ez, eta ez dakit botoi gorriak usi dute duzuen, Bai. Urbildu, eskutik urbil, Diktadorearen, Charlie Chaplin diktadorearen hori da, filmako... Gertuegi dago, botoiaren gertuegi dago. Bai, bai, bai. Gertuegi. Eta munduaren gertuegi. Bai, munduare, bai. Gauza biak gertuegi. Bai. Peluka uki berzuen gertuago, Miska bat, baina ez dakit. Da musua, ez? Musua nahi eman, munduari. Musua edo, alako seduzio, ausikia. Alako... Seduzio, ez dakit. Ba, bueno, guazen haberre esaldi satirikoak, haberre ze... Ai, ze karikatura eta ze gauza kontatzen duten hemen. Asmatu ditu norbait. Haber, asmatu ditu. Nok asmatu ditu. Ba, hor irakurri ditugu, haber zer iruditzen zaizuen, haber. Frankoren gorpua parlamentura alderdi popularren aulkira leku aldatu dute. Horrelako gauzak topatzen dugu guk. Hori... Eritu zara... Franco... Francisco, Francisco, bai. Patxi, hori da. Franco, batxi, batxi. Patxi, Manu, Pedro... Eta nola, nola gonen dago. Franco, exceptiko uste nahu. Bai, ez, orain dik agertu egiten da, men. Baina, hor dago, erabat hor dago. Hor dago, orain dik hor dago. Bada garaia, ikustarazteko, bestela bere presentzia nabaritzen dugu, baino nazia daude. Gazteenek ez genuen zaundu. Ikusten baduzu Polonia TV3 telebista katalaneko emankizun hortan, agertzen da noiz behin gara. Patxi. Eskerra berenekoa badu. Eta, guazen bigarren nahi entzutera. Etorkinen trukean, Espainiak 1929 fasistekin osatuko, esatutako itxasontzia bidali du Italiara. Itxasontzia edo jatea. Bai. Edo... Zira edo zemotzitan joango. Nei, arantz gaizki dut zuzaik. Jaten nahi baduzu jatean. Nik ez, haiek nahiko dut. Haiek, bai. Zenbat bidaltzen ditu? Zenbat bidaltzen ditu? Bakarrik 1929. Uf, delituko dira oraindik. Beste, beste... Bueno, hoi, Espainiako kontua da, Bai, Espainiako kontua da, bai. Beste, hoi, nahiko... Bai. Ez? Berendako nahi ez zutena, italiarren dago, ez? Hemen ere badaude, baina, bueno. Aber, guazen, hirugarrena, aber, Kuenkako emakume batek Espainiako ministerio baten kargua irabazi du zozketa batean. Ah, bai, orain nola da, Hola da, edo nola da. Hola da, zozketa zen Nutella edo Nozi. Bai. Manuik ere ala irabazi du, Bai, ez da, zozketa bat. Zozketa, marketing kampaina. Zozketara, bai. Bai da, ez. Ez, euskal elkarguko, zuzketara eta apuntatuko naiz. Besteri desioz dio dena, nire burari desio. Da, hortako jokatu behar, ez? Batzuk ematen duena, bertan kentzen du. Eta laugarren azkena, Putinek bere argazki bat sinatu oparitu die, arbitro guztiei, beraien juizio inpartziala zenbat baloratzen duen gogorarazteko. Bai, eta bereziki Rusia ari delarik futbol zelaian. Hori da. Hori da, Cicerone... Bai, hori da, hori da, hori da. Betxean ongi hartzea, Bai. Zerbait pasatu da futbolean edo galdu dut zerbait hor kapitulonen bat. Munduko futbol txapelketa, Rusian. Rusian, bai, Rusian, bai. Rusiako gauzak eta futboleko gauzak. Da futboleko gauzak, bai. Ez basketekoak, baizik. Bai, eta bueno, guazen haber aldizkari esatirikoekin, daukagu bi azal, bat el juebesekoa.
A ver, hemen daukagu eskumati... Eskumati guztiak. Nor izan beharko litzateke. Berriro agertzen da hor patxi, eh? Bai, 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 behiz, bai. Ena, kadaver. Hilotza. Hilotza. Hor agertzen da. Hor agertzen da. Horrein diku igual horrela dago, ezakit? Guk aukeratu beharko dugu, gure botu eman beharko dugu, zozketa horretan... Horre pintzen du esku bat... Ni hasiko naiz, ez? Bai, hasizite, bai, bai. Enbidu, enbidu. Bai, nik ere, paso. Bueno, ba, horren gora guazen, haber. Eta Mongoliako azala, haber, hamen, ager, zer agertzen da? Nunga da? Mongoliako azala. Ea Mongolia, bai. Mongoliako azala esan dute, ez Mongoliako abera. Oi, Jose Maria, ez? Bai. Baina bigotea abera gonez. Jose Maria? Bigotea abera gonez. Bai. Al Jose Mari, al Jose Mari. Al, hori da, al. Al Jose Mari. Bai, bai, bai. Alegria, ba. Betikoa, ez? Bai. Ez da gindu, zenbatetara ino iraunen duen... Aitzaki horrek, orain eta desagertu bat da. Orain di, baina, bueno, orain di. Zegin behar dute. Baina orain di, baina orain di. Baina orain di. Testamentu gara. Ez pida, ez pida. Ez pida, egia, egia, nada kasu egin, nada kasu egin. Boli den, Ba bai, ba bueno, agur esango diogu. Bai. Eta bueno, baia bukatu da gure ordua, eta ia agur eman behar diogu. Arantxari? Eta Nafarroari? Nafarroari guztiari, baionari, dadanari. Nafarroaren handitasuna gure estudioan gau. Bai, gure lugen zabalera. Itxaro, pena. Eskerrik asko tortzen gatik, eh? Pena zuretzat, itxaro niretzat. Eskerrik asko. Bai, egin eskertzu, bai, plazera bat izan da. Bai, bai, bai. Bai, sudur gogia falta zait. Zarteko. Amaitzeko. Garri duen lehena. Bat ez lehengoa izan garri duena. Oso ondo. Eta humorea oso gauza serio delako. Bai, regatik. Oso ondo, oso ondo. Amaitzeko, Oskar, Fernando. Oso ondo, ez da? Zuek ez arete atrebitzen. Izan zuzeu. Izan gineo, bai. Hori, izan zuek. Nik ez baita dukak familiarik Nafarroako lugalde autonomoan. Orduan, egon lasei egin, orduan... Esango diegu da nahi, izan zuek, eta ondo ibili, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta hurrengora arte.